Ongi etorri adiskide maiteok eneagramara, 9 punta dituen giza arketipoen izarrera. Gaurko gure gonbidatua hemendik pasatu den gazteena da. 21. mendean jaiotakoa da bera, atera kontuak. Eta hemendik pasatu den lehenengo bersolaria ere bai esango dugu. Bersolari ospetsu baten kumea da bera gainera, haren ahots sendoa eta presentzia patxadatsua heredatu ditu, eta ez dakigu haren izaeraz ere zerbait hartu, zerbait heredatuko ote zuen. Oantxe jakitera goaz, eneagramaren laguntzaz, ze gaur eneagraman Aner Peritz. Ongi etorri, Aner, ze moduz? Eskerrik asko. Lehenengo galdera agian Aner edo Aner? Eta zerratu egiten zara, gaizki esaten badugu? Ez da bat ere, gainera ez dakit, guraso esaten diate Aner dela, baina, Aner dela, bai. Baina jende gehienak Aner deitzen dit, kenduta debagoieneko jendeak. Orduan, ez dakit eta ez zait esko importa. Ez zaizu importa, berdin erantzuten duzu batera zein bestera. Ados, nik Aner esango dizut. Beti giratzen daiz ezpada. Hori, beti giratu behar da bat, oso ondo. Eta zerratzea zari ginela edo galdetu dizudala, ez dakit ernegatzen zaituen ere pixka bat, beti zuri buruz aritzerakoan, zure aita aipatu beharrak, ez? Nik ere, nire sarreran, esan dut, bersolari ospetsu baten kumea zarela, ez dut esan bere izena, baina orain esango dut, Xabier Euskitze da bera, bersolari ospetsua izateaz gain, EITB-en asko aritutakoa, eta beraz aurpegi eta hots oso ezaguna da, eta hor beti izango duzuna atzean agian, ez? Ez dakit horrek zenbateraino, bueno. Bai, ez dakit faseka daramat, esango nuke. Ze fasetan zaude? Ez dakit, orain ez daukat zera hundirik, ez da ere... Horrekin, uste dut hor dagoela eta hor egongo dela, dena dauzkagu aitak, kasu honetan, aita biologikoak eta aita bestelako aita asko ere, lenguan Uxio Alberdiren heteroren aurkezpenean egon nintzen, eta asko uste zean horretaz desente hitz egiten duelako aita politiko ez, aita ideologiko ez. Eta uste dut, niri tokatu zaidala nire aita, eta hor dagoela, gero aita publikoa edukitzeak, eta ni ere, publikotasun horretan mugitzeak neurri batean, nahita ez, ekarriko duela konparazio bat, bai, gero, nahiko nuke, nirea ere hortik kanpo ere, ez dakit, deno bezala ez, norri izan, eta bakoitzak bere identitatea ere ikitzen du, eta identitate horretan hori ere hor dago, eta ez diot iskin egiten ez da ere horrela oso fuerte. Eta zure hortzarotik zer nolako oroitzapenak dituzun? Zerbait azpimarratzekotan, zer esango zenuke? Ondo esango nuke. Nahiko ume lasaia nintzela uste dut puntu batera arte, gero pasatu nintzen pedante eta sunera pixka bat, hori gogoratzen dut. Galderak egiten, zakiz. Nera bezaroan edo lehenago? Ez, 12 bat urterekin ja gogoratzen dut nire burua, hau dena seguramente da nik a posteriori sortutako errelatoa, ze memoria oso txarra dukat aparte, baina, bai, gero, uste dut ja momentu batetik aurrera, nire burua gaur egungo Aner enukela asko soportatuko, baina, ez da zer gertatzen, gaur egungo Anerrek ez lukeela Anerrura asko soportatuko. Ez da beharrik ere. Ez da gertatuko hori erren behar orduan. Ez daukat oroitzapen txarrik bat ez ere hortzaroarena. Esan dizuk gerokoak bai, nera bezaroa gogorragoa izan zen. Bai, uste dut bai, ez hori iritsi zen fase bat, pixka bat iraganaren oroitzapen bat, momentuan kokatzeko ere, pixka bat bereizketa bat nire neure buruarena, neure munduan kokatzeko moduarena, beste realitate batzuk, beste modu batzuk, beste harreman batzuk ezagutu nituen. Bai, hor kokatzen dut gehiago pixka bat, beste bide bat eta beste bereizketa bat. Nera bezaroa beti da gogorragoa. Nik ez dut uste inor bueltatuko litzatekenik nera bezarora hola naita, ez? Haurtzarora askok esango lukete baietz, baina nera bezarora itzultzea. Bai, ez dakit, nik uste dut gero hor gatazkak daudela eta nork bereak bizi dituela eta bakoitza eduki duen ibilbideak ere kokatuko duela leku batean. Eta uste dut, hor neurri batean ukaezina da, gainera askotan, genero izentek eta normalean zailtasun gehiago eta movida gehiago edukitzen ditu gure nera bezaroarekin, eta ez dut uste kasualitatea denik, badelako ez, pixka bat zure identitate hori, zure ideologia, zure kokatzeko modua, zure jendea,
berplanteatzen duzuna iristen da momentu bat, ja puntu batera arte, igual zinena eta inguratzen zintuena, etzen duen hain zuk erabakitzen, baina puntu bat iristen da ja, bihurtzen dena hautatu behar dituzu gauza batzuk, orduan iraganarekiko dolu badago, nik uste dut hori dena nahasten dela, eta nigan ere hori pixka bat ikusten dut, ez inor baino bereziki gehiago, baina ez inor baino bereziki gutxiago ere. Bueno, aita ipatu dugu, zuk ere aitaren pausoak jarraitu dituzu nolabait, bersolaritzaren munduan behintzat, ez? Bersolari moduan ere ezaguna egin zara, naiz eta aldarrikatu duzun askotan, bersolaritza egiteko modu alternatibo bat, beste modu bat, ez? Zein da beste modu hori? Bai, uste dut baietz, eta aldi berean ezetz horrela. Ez dut nik bertsolaritzara, ez dut eraman bertsolaritzarako pentsatutako bide bat. Eraman dut nire bizitzan bestela ere praktikan jarri dudan egiteko modu bat eta bizitzeko modu bat. Hori bertsolaritzara iritsi denean konfrontantea bihurtu da edo mintzat diferentea esango dugu, baina ez dut uste izan denik bertsolaritzarako pentsatu eta bertsolaritzara eraman nahi izan dudana bertsolaritza iruditzen zaidalako esparru bat beste lekuetatik oso diferentekoa, bertsolaritza munduan egiten da, artea munduan egiten da, eta mundu horren pautak hartzen ditu mundu konkretu edo disiplina konkretu horretako munduak ere orduan. Bueno, uste dut bertsolaritza azken urteetan bai pixka bat sartu dela aldaketa prozesu batean, asko, hasierako feminismotik eta emakumeak iristetik eta abiatu zena, gaur egun ja bide bat egin duena, feminismoak berak egin duen bezala, eta ja, transfeminismoarekin batera, ja, ezakit, disidentziak iritsi dira, bertsotara ere iritsi gara, uste dut hori iritsi dela, eta neurri batean, badakin niregan jarri dela neurri batean baita ere, edo niri zartzen zaidala, edo ikusten dela nigan akaso batzuetan diferentzia puntu bat, bertsolaritzan behar bada ez direlako, beste perfil batzuk gehiago direlako, bolerak lehenagotik daude, tipa feministak lehenagotik daude, orduan, markatu dela hori, baina ez da izan, ez nire autua, ez nire ardura ere esango nuke. Edo plana, ez? Ez paldima lehenago espazio erosorik egon marikak edo transak eta bar egoteko bertsolaritzan, ez da izango mariken eta transen errua izatekotan izango da bertsolaritzarena, edo bertsolaritzaren komunitate horren da esan dut. Jende, ezakit, mikrogizarteak dira, ez? Emakumeak aipatu dituzu bersolaritza munduan, eta hor badago senyorak txapelketa, txapelketa baino, Pamela bat ematen denez, pamelaketa, esan beharko... Hori zu ginez esan. Ez, baitu, bersolariei ideiak ematen, ni. Baina, kontatu nahi nizu, jakingo duzu, baina Wikipedian begiratu dut, zein zen senyorak txapelketaren, pamelaketaren definizioa. Eta hala dio. Hau literala da, Senyora sariketa urtero jokatzen den bersolaritza txapelketa bada. Ekimen honen helburua emakume bersolariek, parentesia, eta han euskitzek, parentesia izten da, elkarrekin kantatzeko aukera izango duten guneak sortzea eta plazan duten presentzia areagotzea da. Etzarekien? Hau publikatzen denerako hori aldatuko dugu, Bai, ez da? Hala dago, gaur egun. En serio? Hala dago, bai. Zu hor parentesi artean zaude. Nik abratuko naiz eta abratuko dira pila bat bolerak baita ere, horrekin. Zero jakingo zenuela, baitu. Ja, ez nekien, batzutan agertzen zaizkit Twitterren jendea, gizonak esaten hori, eta senyora sariketa ezak zer aldatu zela, bigarren urtean aldatu zela senyora sariketaren definizioa eta ezak zer, ni sartzeko ezak zer, lehenago ere, lehenengo edizioan, ni bigarren edizioan kantatu nuen senyora sariketan, lehenengo edizioan, egon ezpagina bezala gu, kasu hortan publikoan, edo egon ezpalira bezala, emakume identitatean ere, deseroso sentitzen diren, edo hortik kanpo kokatzen diren, beste hainbat gorputz ere, nahiz eta igual oroar jende batek emakume bezala irakurri, batzuetan, eta segun non, eta segun zer komeni den. Baina, hori nahiko fuerta iruditzen zait. Bai, hemen ikusten da definitzeko, etiketatzeko behar hori, ez? Nik esango nuke, senyora sariketa hasieratik saldu dela, sariketa feminista da dezala, eta beraz feministok kantatu dugula senyora sariketan, eta guri inoiz ez digula arazorik ekarri horrek,
arazoak sortu ditu hori azaldu behar zuen jendeari, baina inkluso guaia iruditzen zait. Bai, ez da, arazoa, konfliktoa, gauzak berpentsatzea eta gauza berriak ateratzea hortik ere, ez? Bai. Definizio berriak edo definizioekin apurtu beharra ere. Eta gauzekin apurtu edo gauzak nahastu, horretaz ari garela, berso mundutik ere hibridaziora jo duzu, ez duzu bakarrik parte hartu txapelketa edo pamelak eta ohikoetan, baizik eta, bueno, olako disiplina arteko espektakulotan ere parte hartu duzu, esan dezakegu. Bai. Pare bat egon dira hor, ez? Erre eta azken uturuntza. Bai. Hori ere, zure nahi bat, edo aurrekoan bezala zerbait naturala, zeure izaera bersolaritzaren munduan sartu eta hibridazio hori beharrezkoa ikusi duzu? Bueno, hori normalean etorri da kanpotik, Gauza horiek egin ditugunean ez dira izan erabat gure erabaki ere edo ez gure proposamen behintzat, bai. Bai, gero, aldi berean, ni ere beti honaiz, bertsolari bezala aritzen naiz gehien, eta nire burua errazen bertsolari bezala identifikatzen dut, baina egia da, beti aritu naizela harremanetan literaturarekin, musikarekin, eta beti landu ditut disiplina horiek ere neurri batean, orduan, bueno, hori aldi berean pixka bat tokatzen zen zerbait ere bazen zentzu horretan, eta gero emanaldi hauek bai erre, bai azken uturuntza, biak enkarguz etorri zitzaizkigun emanaldiak izan ziren talde jakin bati, laukote bati, Aize Arana, Oian Arana, Leire Bargas eta Laurok aritu ginen, eta bietan, bat lanku enpresaren bitartez eta bestea ez zarauzko literaturiaren partetik, etorri zitzaizkigun bi proposamenak emanaldi bana sortzeko. Asko esan gabe, baina antzerkitik ere edukiko zuena, bertso horregongo zena, baina ez bertsoa bakarrik, eta, bueno, elkartuta hori atera zen, eta gero batez ere errerekin, bueno, azken oturuntzarekin azken duen nahi ez da ere, baina errerekin plaza pila bat egin genituen, bolo pila bat, eta oso diferenta izan zen, eta egia da, batean gure ibilbidean, puntu garrantzitsu bat izan zela. Baina horiek ere sortu dira, bueno, geuri interesatzen zaigulako, baina ez geuregatik. Publiko berrietara iristeko balio izan dizue, uste duzu, edo publikoa bertsolo zalea zen dagoeneko? Ez uste dut baietz, publiko bertsozalea agertu da, baina bertsozalea etzen jendea eta bertsosaio konbentzionaletara agertuko etzen jendea ere agertu da, eta hori interesgarri iruditzen zait. Musika aipatu zuan, musika tresnaren bat jotzen duzu? Bai, pianoa jotzen dut. Bai, ezkemen ere lotzen dugu piano eta gitarra. Hemen ere lotzen dugu ze musika tresna jotzen duen batek bere izaerarekin. Bai, baina momentuz ez dugu ezer esango. Nik ere pianoa jotzen dut. Gainera ez dut ezer txarrik esan nahi pianoari buruz. Vale, esan daiteke. Ez. Bai, esan daiteke, baina ez dut esango. Vale. Bueno, Gasteizen bizi zara egun, neure jaioterrian, eta inon entzun dizute esaten, kontatzen nola topatu zuen hiri horretan, espazio seguro bat, toki seguro bat, queer bizipena, queer mundutxo bat, hau nahiko harrigarria egin zait, neure Gasteizeekin konparatzen dudanean, ez? Neure Gasteiz gehien lotzen dut, nerabezaroarekin eta 80ko hamarkadarekin, mundu hori ezen existitzen apenas. Imaginatzen dut nonbaiten egongo zela, ez? Baina guretzako ezen existitzen. Zer nolako Gasteiz bizi duzuzuk egun? A ber, nik uste dut hori neurri batean, nik ere ezagutzen dut jendea are joan dena Gasteiztik. Pixka bat bizipen bertsuekin edo mugitu dena Gasteiztik. Nik batetik lotzen dut pixka nerabezaroarekiko ies batekin, eta hori bakoitzak bere nerabezaroa bere lurrera lotzen du, eta seguruenik handi mugitzea beti da joateko modu bat, eta hori, nerabezaroa, ez nerabezaro delako, baizik eta pixka bat iragan bat nolabait hautatu dezakezunean, hautatu ahal izan duzun horren aurreko bizipen horiekin. Orduan, niretzat Gasteiz bai izan dela hori, eta askotan sexilio eta aipatzen da, eta guk oniburuz hitz egin dugunean konturatu gara, nire konturatu naiz, baina hau taldean egin dugu, ni adibidez ez nintzela Gasteiza joan kuirran nintzelako edo sexilietzera, baina horregatik ez naizela itzuli, herrira. Eta uste dut interesgarria dela hori nik Gasteiza ikastera joan nintzen, eta ikasten aritu naiz aurten arte, 4 urte pasatu ditutan karrera egiten, euskal ikasketak ikasi ditut, eta orain angeratu naiz, Gasteiz niretzat izan delako pixka bat,
zarautzen neukan umetako eta nerabetako eta bizipen horiei denei berriz utxetik hasteko bide bat emateko lekua. Ez dakit, niri oraindik kostatzen zait zarautza itzultzea eta zarautzen orain bilakatu nahi zenen errau, edo bueno, orain nirekin gehiago lotzen dudan hau kokatzea. Ez zara maiz bueltatzen? Ez naiz askotan joaten eta kostatzen zait joatea eta ja hango lagunekin harremana galdu dut eta hango jendearekin eta horrela askorekin bintzat edo jende berria, zarauzko jende berria ezagutu dut begira. Hori ere badauka. Orduan, bai, ze pixka bat, hor dago iragan bat, dolua egiteko zaila dena, niretzat behintzat, eta kokatzen kostatzen zaidana. Orduan, bueno, Gasteiz niretzat izan da, utxetik hasteko aukera bat, behintzat. Eta gauza berriak ezagutzeko aukera bat. Gasteiz izan da, eta Bilbora joan izan manintz bizitzera Bilbo izango zen, nik uste dut ez dela hainbeste Gasteiz delako, baina niretzat Gasteiz izan da. Ez delako zarautz, bai, neurri eta batean, hiri bat delako ere bai. Bai, eta hori bai, hirietara joaten da jende asko joan naiz ni ere, eta da pixka bat, leku bat utxetik daitezkeena eta pixka bat edukiko ez duzuna ezakit, inork ez dakit nortzinen, inork ez dakit zer daukazun, zer dagokizun printzipioz, eta hori bada askatasun aukera bat. Gabe, eta, bueno, dana egiteke ez. Bai. Dana egiteke esan dugu, oso gaztea zara, etorkizun luzea daukazu aurretik, ondo bidean, zer nolako ametsak dituzu, nola ikusten duzu zure burua hemendik ez dakit, 5, 10, 20 urtera? Pentsatu izan duzu horretan? Ze iraganari buruz asko aritu gara. Ja. Baina orain pentsa ezagun ere zer datorren, ez? Bai, ez dakit egia esan da. Imaginatu nahiko nuke ilusionatzen duten gauzak egiten oroar, unean ilusionatuko nautenak izan daitezela, eta pixka bat bilatzen erronka berriak eta bueno, interesatuko zaizkidan leku berriak eta eragiteko eta zerbait konkretuagoa leku berriak. Eske orain txertan ez dut irudikatzen asko nire etorkizuna. Irudikatzen dut, ez dakit Gasteizen izan behar duen, baina seguruenik hiri batean, biziko naizela, espero dut lagunekin bizitzen jarraitzea beti, oraingoz esango dugu, eta ezakit, eta batez ere proiektu artistikoak eta horrela esaten denean ezakit ez zer, oraingoz bertsotan jarraitu nahi dut, eta gutxi gehiago. Plaza publikoan bai, gauza publikoetan. Imaginatzen dut, bai. Mikrofono baten aurrean, kamera baten aurrean. Bai, bertsotan ikusten dut ondoen nire burua, ezakit, gehien hori egin dut eta erosoen hori egiten dut eta ondoen hor pasatzen dut orduan. Printzipioz gehien bat hor, eta hortik aurrera, ezakit, bintzat espero dut, hori, motibatzen dauten gauzak egitea. Hori aldatzen joango da, seguramente ez, motibatzen duten gauza, baina ondoago, hori, iparorratz bezala hori eukitzea. Oso ondo, podcasta aurkezlea ere bazara, hori ez dugu orain arte aipatu, gaur beste tokian egokitu zaizu, baina badira bi urte berezko eta naturala egiten ibilizarela, BTN, ez da? Ni aldiz hasi berria naiz honetan. Zuemen izkarmen, bi urte, asko zutxa honik, bai? Zelan ikusi nauzu podcasta aurkezlea? Oso ondo, nik ezakit inorrepaitzen. Ez, broma da, hau ez da niri buruz hitz egiteko saio bat, broma bat zen. Baina bai, galdetu nahi dizun orokorrean podcastari buruz, eta bereziki euskal kulturari egin diezaiokon, ez dakit, kontribuzioa, edo nola ikuste duzu podcastaren indarra edo buma gaur egungoa? Ez dakit, gu podcastearekin hasi ginen, justu podcasten boomaren unean, eta pixka bat izan ginen, lehenbizi atera ziren horietako batzuk, kasualidadez hori ere proposamena horrela iritsi zaigulako, bertsolari txapelketa nagusia zen, denek egin nahi zituzten gauzak justu hor podcastak zeuden puripurian, eta podcasta proposatu zituten, eta podcasta egin genuen. Eta gero, txapelketa bukatu zenean, atxeden pixka bat hartuta, pixka bat podcast hori moldatu, eta orain egiten dugun hau egitea
egiteko proposamena etorri zitzaigun, eta honekin jarraitu dugu. Jarraitzen zuen BTN izaten, baina ja ez bertsolari txapelketa nagusia, baizik eta berezko eta naturala. Bai, erabaki genuen izena ez aldatzea, ez dakit nasgarria zen, eta ez zuen hainbeste inporta ez da ere. Orduan, bueno, bai, berezi izan da, eta niretzat guaia izan da, eta pila bat ikasi dut baita ere, pixka bat mundu honi buruz, eta ez dakit, guk egiten dugu gure moduan, eta seguruenik ez dakit beste inorako ezer egiten podcastei buruz, ez audiovisualei buruz, ez ezer, baina bueno, gure podcasta egiten dakit, eta ez dakit gustura aritzen gara, eta aritu gara orain arte, eta bueno, bai, beste berritasun bat izan da, ez dakit gauza, diferente pila bat egin ditu dela sentitzen dut. Bai, ala da. Oso ondo, hemen ere gustora egongo zarelakoan. Bai, oso. Ez dugu amaitu, izan dugu persona bat guri begira, oso adi, bera eneagraman aditua da, eta badaki, edo saiatzen da jakiten, ze eneatipokoa den gure momentuko gonbidatua. Vale. Ondo iruditzen bazaizu, ongietorria emango diogu, eta zeo zertxo esango dizu, zeure eneatipoari buruz. Bai? Vale, venga. Txika beldurtzen nago. Baina oso jatorra da, ikusiko dugu. Jokin amestoi da, bera. Eman diezaiogun txalo bat, edo zerbait. Apa, Jokin. Jokin. Aner, Jokin. Zaila da hemen. Mikroak ez ditugu mugitu nahi. Ez, baina aurkezpenak eginda, eta orain hitza zurea da. Aner. Lasai egon mesedez. Vale. Lasai. Begira nola begiratzen dugan horrela. Arditxo baten moduan. Lasai. Baina bai, tentuz aritu nahi zentzuten elkarrizketa osoa, eta uste dut, enago guztiz seguru, baina uste dut badakidala zein eneatiporekin egiten duzun bat, nolabait zure jokaerari dagokionez. Baina horren aurretik, zerbait esan aurretik, pare bat galdera egin dizkizut. Vale. Eta zuk, 3 erantzun ere emango dizkizut, ABC, eta zuk horietako bat aukeratu beharko duzu. Hori da asmoa. Venga. Gero nahi duzuna egin dezakezu. Bai, egingo dut seguruenik. Beraz, lehendabiziko galdera. Aner, bertsolari txapelketa edo pamelaketa batean parte hartzen ari zara. Zure saioa amaitu berri duzu. Gustura gelditu zara egindako lanarekin. 3 aukera. A. Horixe da garrantzitsuena, egindako lanarekin pozik egotea. Emaitzak 5 axola. B. Bai. Hurrengo faserako klasifikatuko naiz, seguru. Edota C. Gustura bai, baina nahikoa izango ote da sailkatzeko, ez badut lortzen, haze txaskoa. C, baina txaskoa enuk esango. Piskat aldatuta ezakit. Penatxoa, joe. Ez da gauza bera. Aldatzen dizu gidoia, baina... Oso ondo, gustatzen zaigu gainera hori. Gustura gelditza ondo dago, pasatzen nahi zen, bestela pena, baina txaskoa itzondia da. Xeetasunak garrantzitsuak. Pista asko ematen dizkigute horako xeetasunek. Alare kasunetan ze erantzuteak horrek pista gehiago ematen dizkigute. Zure buruak nola funtzionatzen duen, eta edo zein den zure jokaera ohikoa horrek informazio ematen dit. Beste galdera bat, bada ezpada. Vale. Ziurtatzeko, baina bai, uste dut badakidala, Lehengo gauza bera, bertsolari txapelketa edo pamelaketa. Baina kasunetan, ez zara bat ere gustura gelditu egindako lanarekin. 3 aukera. A. Alare, uste dut sailkatzea lortuko dudala. Ala den, eta horrela gaurko sentsazio eskasoni buelta ematen saiatuko nahi zurrengoan. B. Egindako saiarekin klasifikatzea ezinezkoa izango da. Eta aurrera egingo banu, enuke mereziko. C. Erabaki dezatela epaimaikideek. Nik egin dut egin beharrekoa. Emaitza bat ala beste izan, lasa jango naiz etxera. Eske lasai ez naiz joango etxera. Orduan, eske pixka pesimista jartzen naiz, Osa hori egia da baita ere badaukat punto pesimista bat. Oso kritikoa zure buruarekin. Ez nuke esango, ez nuke la mereziko pentsatuko nuke, baina esango nuke, aizu, pasatzen mama diate, poltsikora, eta aurrera. Orduan, erabaki dezatela, ez, hori zen be? Epaimaikideek.
Ez bezen aurrera egingo banu, enuke mereziko. Bai. Enuke mereziko ez, aurrera egingo banu, bai, enuke mereziko, baina pozik, no? Baina berdin zen. Ados, hala ere, garrantzitsuena, uste dut nahiko argi daukadala, Vale. Non edo zein enea tipoko berezitasunekin, zakit bat egiten duzu, baina hurbiltzen zaren. Entzun nahi duzu? Venga. Entzuteko prest! Bai, ez da? Bai. Aner, hirugarren eneatipoaren berezitasunekin bat egiten duzula uste dugu. Eta zer nolako berezitasunak dituzte pertsona hauek? Begira, besten oniritzia behar izaten dute balio dutela sentitzeko. Horregatik, esfortzua handia egiten dute euren irudia indartzeko. Kanpotik ikusita, beraiengan konfiantza dutela dirudi, baina benetan seguru sentitzeko beste pertsonen babesa behar izaten dute. Hori bai, hori asko naiz, Hori pila bat naiz. Pila bat behar du jendeak esatea. Ondo hitne dudala. Ados, informazio gehiago daukagu. Eneatipo onerako pertsonakuren lanetan trebeak izaten saiatzen dira, modu horretara, besten mirespena lor baitezakete. Baina, arrakasta lortzeko nahi horrek bere itzala ere badu. Sarritan, porrotaren beldurra handia izaten dutelako. Uste dut bai ez berez barrutik. Ez dut Ez duzu onartzen, baina hemen onartuko duzu. Bai, uste dut pixka baietz, porrotaren beldurran nork ez dauka, ez? Bueno, ez dakit, ez dauka nik oso harreman duen ez dara porrotarekin imaginatzen dut. Bueno, gustatu inori etzaio gustatzen egia da. Ez, eroso porrotean ez da erresa izango. Informazio gehiago, eskuzabalak eta irekiak dirudite, baina ez da hain erraza pertsonabek ondo ezagutzea, euren alderik intimoena asko babesten baitute. Lagunek esaten didate hau, horrela dela lagun, hurbileko lagunek, baina gero nik ez dut, ez dakit, ez zait iruditzen, nire ustez, asko kotatzen dizutut gauzak, eta are gehiegi askotan. Osa, iruditzen baina zer nolako gauza kontatzen dituzunez, eta zer nolakoak eskutatzen dituzunez. Ja, ez, lagunek hau esaten diate, eta egia esan da izango da, baina nik ez dut hain horrela bizi. Lagunek esaten badizute, eta Jokin Amestoik esaten badizu. Esaten badu horrela, jazta. Ez, a ber, hemen beti espazio ematen diogu nork bere buruari buruz hitz egiteko. Bai. Ez baina, nik uste berez izango naizela pixkatolakoa. Apur bat. Adokago informazio gehiago, Zenbait kasutan, zailtasunak izaten dituzte euren benetako nahiak eta beharrak identifikatzeko. Kanpora proiektatzen duten irudiarekin talka egiten badute batez ere. Arrakasta lortzen duten kasuetan ere, utxik senti daitezke barrutik. Zaila izaten delako eurentzat lortutakorekin pozik egotea. Hori bai, eta lehenengoa asko gainera kostatzen zaidala jakitea zer nahi dudan. Baitu? Konparazioetan erori gabe edo bai, askotan, bai, hori oso lotuta, bai, hori... Jokin geroz eta hobeagoa. Bai, pila bat asmatzen duzu, hala. Azken informazioa. Magnetismo handiko pertsonak izaten dira, eta zailtasun aurrean ez dute erraze amore ematen. Erronkak gustatzen zaizkie eta taldean lan egiten dutenean gainontzeko kideak motibatzeko gaitasuna izaten dute. Bueno, magnetismoarena ez da erraza nork berea ikustea, baina ni hemen dago anerren ondoan, eta zeozer nabaritzen dut. Vale. Konfirmatuta geratzen da anerperitzen magnetismo. Vale, orduan bai. Gustora geratzen zara. Bai. Barixe erokerrean, hirugarren eneatipoa. Gaur, ez dakit anerrek, baina nik zoriondu behar zaitut. Oso ondo egin duzu gaur. Bai, asko normalean ez bezala, ni pixka bat ez nentorren hain konfiatuta eneatipoen mobidarekin, gero esmatu duzu, bai. Zuk esango duzu asko zero beto, norberaren burua ezagutzeko, enagramak informazio asko eman dezake. Bai, eta hemen beti esaten dugun gauza bat da, nork bere baitan begiratzen duela oberen, da. Bai. Yeah. Baina, batzutan lagunduta egitea, torrelako espazio goxoan egitea, ere polita da, ez da? Bai, seguro. Orduan, bueno, espero dugu gustora egon izana, eroso egon izana, autoezagutzaren bide horretan ere pausotxo bat edo eman izana, eta gure ikusentzuleak ere, pozik geratu izana. Ez dakit nola ateratzen zaren hemendik. Gustora naiz, eta bai, politxa izan da, eroso izan da, eta eskerrik asko, Eskerrik asko zuri, eta gure ikusentzulei ere bai. Badakizue, 9 eneatipo, munduan egoteko 9 modu, eta hurrengo eneatipora arte.
Eneagrama podcasta begirak ekoitzi du EITB mediarentzat. Guau plataforman edo zure gustuko agregatzailean jarraitu gaitzakezu eta arpidetu.